Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez gure gonbidatu guztiak ukitaundu egiten dugulako, eta eurek dana erantzun. Eta zelan ez entzuleak be aintzata hartu beharrekoak, eure paripe ezin ba aurrera egin. Eta aurrera egin non eta zetan, badakizue hau Eusko ikaskuntzagaz alkarlanean osotzen edo josten dugun saioa dela. Hilabeteko azkenengo zapatuetan eta lehenengoetan, eguerdian. Eta gaur gainera Bizkaian geratuko gara. Otxandiora egingo dugu joan etorria. Gure entzubleetariko askok oso ondo ezagutuko dabe Otxandio, beste batzuk ez hain ondo. Nik uste dut gaur danok ikasiko dugula zerredoa. Baina horretarako badakizue gonbidatuak. Esango dugu besteak beste irakaslea dela, baina besteak beste. Eta eskuartean darabilgun beharra zein dan, Bizkaiko Otxandioko, zehatzago esateko eta inguruetako toponimiaren barri emoten dauan beharra. Eta ondo etorri esango deutzagu, gonbidatu bereziari. Asier Astigarraga, ondo etorri, zelan zagoz? Ondo eta zuok. Bikain, Otxandiora joateko gogoz, zer deritxozu? Gerto, leku polite aukeratu duzu etorteko. Bai, ez da? Bai. Beste gaztaiona dagoela esango dugu. Eta beste gauza asko bai. Eta beste gauza asko bai. Eta gaurkoan, zeuri esker, toponimiaz egingo dugu berba Asier. Honetan bere beharrazko egindakoa zara, egia esan arterik baegoan jasota informazioren bat, eta horreri ekin deutzazue beharra biribildu arte. Eta orengo honetan, abiatzeko eta zeure baimenagaz, aitatu daigun, zukonto ezagutzen dozun lez, zelangoa da Otxandioko herria? Bueno, gauza asko esaldik ez Otxandion ganean. Hemen, liburua inalabeain badatu agertu izan dira, historian ganekoak, lurren ganekoak, lur horretan bizi izan da jentearen jarrueren ganekoak, eta izan, gauza politak eta ezagutzeko modukoa dira, ez da? Printzipioz, Bizkaian gauzela esan dozu eta Bizkaian geratuko garala, baina... Erdizke? Otxandio da muga eta mugaren muga badala esango nuke, ez da? Bai. Ez dakit askorentzako Bizkaiko tzatat hartu lehiken, edo Bizkaitar asko Otxandioz dutuko da den, edo askorentzako da azken muga, ez da? Bai. Alde batetik muga bada Karrantza eta beste muga da Otxandioz edo lan esateko. Euki dau, historian aldetik balako, urruntasun hori ikusten da, edo Otxandiora joanen behar da, ez da? Bide batez bai esan, lekuten da? Bai. Eta hemen joan da, Bilboti joan da, beti edo batetik edo bestetik, mendatea daukazu, ez da? Bai. Eta horrek zer ekarri dau, zelan edo alako, ez daite aislamentu itxarabili lehiken gaur egun, eta historian zehar ez totuz darakorik egon danik, baina bai urruntasun bat, edo gatsasan, ez da, handi araioatea, eta handik urtetea, eta horrek zer ekarri dau, izakera bat, besteak beste, ez da kostaldeko herri bat, ez dauka hori itxaso zabala, ez da balako uri handi bat, ez daukaz komunikabide ikeragarrek inguruan, eta lotura handiak inguruko herrialdeakaz, eta nahi eta, apurka-apurka hori konpondute joan dan. Baina, sorkuntzaz, Otxandio bada lehenengo eta bain hori uri bat, hau da, eta uria da, uri hitzak daukan esangura osoaz. Fundazio batean zan, hor momentu batean, barrege batek, edo Bizkaiko jontxo batek, edo Bizkaiko Andre batek, edo dana dalakoak, eta arabagi eban hemen Otxandio jarriko dugu. Eta lehen hautik, han egon zan herri bat, egon zan jente bat, egon zan bizimodu bat, baina etorri jakon, bat batean, beste bizimodu bat, beste
antolakuntza bat, eta bikoiztasun hori ekintzan aldetik, jarduera aldetik, edo administrazioen aldeko bikoiztasun hori ikusten da bizitzako eretan, eguneroko hartu monetan behin neurri baten eta hori interesgarria da, ezta? Batetik dago, Otxandio lehenago egongo ziren, edo arresi moduko batzuk, edo bentsat oso mugatua egon zan Otxandioaren ingurua, ezta? Eta Otxandio bera, uria bera, kalea bera, eta beste errealidade bada kale horretatik kanpo dagoena, basarri giroa, eta ngo auzo desberdinak, eta hori polita da, gero ikusten duzu, dokumentazioen bertan, eta nahi eta helburua, momentu honetan lan honen helburua toponimia edo lekuen hitza jasote izan dan, ikusten duzu, era horretako errealidadeak zeharkatu egiten dituela, bizitzako hainbat eta hainbat gauza, ez da. Bai, hori ataria, ez da, hortik abiatu behar dugu, akabo baten edo azken baten dana lotuta doa. Apurka egingo dugu alegina, guzti hau garantzeko. Urrengo esango duguna, Asier, zera da, Otxandio herri euskalduna da. Bai, zorionez, izan da, eta ganera esango nuke, nibe Otxandiora etorritakoa naz, esan nahi dute, familiz eta baduka sartu monakan, baina oin bosei bat urtera bagi gendun, Otxandiora etortea, ez da, orduan, ez dakit, ezinik berbanik Otxandioko jentean izenean, edo, neurri baten nibe hor apur bat, etorri barrianaz, baina, zer ikusi dudan, edo, aspalditik zer nabarmendu dudan, badaukala alako berezko izakera bat, jendeak esan nahi dut euskera lotuta eta kultura ekintzak lotuta, eta lekuan lekuko ekintzakaz, jarduerakaz, ohiturakaz, usadioakaz, badaukalako lotura ikaragarria, ezta? Eta, hori neurri batean hizkuntza gaietarako importante izan da, Momentu honetan ez, behar bada nahi eta momentu honetan etor berriak esaten da gaur egun, ezta, edo migranteak eta badiran, baina orain urte batzuk fenomen hori askoz gogorra bazan, ni umen nintzela esate baterako, proposta asko egon zan, eta nahi eta kanpoko jente asko egon, eta gero egoera soziolinguistikoa eta historikoa beste parametro batzutan mobiduten zan, baina utzi izan dutzo, euskerari, eta egizan herri mailan eta egin izan diran ekintzatan, eta udala proposatutako antolakuntzetan, eta ezaugarri moduen Otxandioko jenteak hori behin beti aipatuten izan da, besta euskeria eta euskera lotutako ekintzak eta tradizioak, eta horretan egin izan oraindik bada, eta niretzako da oso gauza polita eta batez lan ikaragarria dela esango nuke, baina polita da ikustea mapa soziolinguistikoetan eta Otxandio esate baterako gain herri txikia izan da agartutea euskalduna sortzen dituen eskualde moduan, ez da? Han modun nahiko naturalean sortu iten direlako umeetara dabizenean, eskola giroan, eta hori ikaragarri eskolan izan da, eta izan hori babestuta badago eguneroko jardueragaz. Gero beste kontu bada, nik ikuspegi positibo hori daukat, kanpotik etorri nazalako, eta esate baterako, lehenau bizitzen nazalako, hemen Begoñan, ebadako lekuetan, eta realidadea izan zen, askoz euskari begira, askoz gogorrago, ez da? Bertako jente asko badauka kezka, eta behar baino gitxia ezetetan eiten, eta gazten kontuak, eta oiturak, eta, hori badago, ez da? Baina, nik uste jokatu behar gunken apur bat, ikuspegi positibotik ikusi behar gunkela egoera, eta eleik ez honi eguz asko,
baina jo, ikusi eta inguruetan zer daukagun, eta alboan zer daukagun, eta bueno, gauza on asko daukaz horretarako, eta baina ipain Euskalduna sortu iten ditu Otxandiok, ordan hori, gauza ederra da, ezta. Asier, Otxandioko toponimia jasoten ibili zara eta ibili zarie. Hemen Eusko Ikaskuntzaren eta Otxandioko udalaren arteko lankidetza hitzarmena beha azpimarratuko geunke, ezta 2005 urte ingurukoa da hori beka bat dago bitarteko eta Ibarreko azterlan toponimikoa egiteko izan zen. Arterik Mirugain elkarteak zeo zertxu eukan eginda eta jasota. Eta era berean, zera beha aitatu gurako geunke, ezta, eginda egoan behar hori aintzat harturik behin bekea jasota, ze pauta, ze jarraibide hartu dozue lan hau abiatzeko eta akabuen biribiltzeko. Bai, esan hemen liburuan azaldan nori izin agertuten da, bueno, ez dut uste neure lan bakar, edo neu bakargetako lantzatu hartu bargunkenik. Egi esan, lehenengo iniziatibi izan zen Mirugain taldearena, eta Mirugain talde azken baten da, herrian badauz talde batzuk, kirolari lotuta, edo halako kultura ekintzari lotuta, eta Mirugain behin ipein dira herriko mendizaleak, edo mendiko izaleak ez nahi dut, hortxe mogitzen dira, euren saletasuna eta euren ikuspegiat hori da, ezta. Eta, bueno, hor beti bilizan da jente apurba eskatuta, euskaran ganeko gauzakaz, eta, bueno, euren jarduera berak askotan ekarri izan du, eta leku honek, edo mendi honek, edo inguru honek, edo lehen hau, ni banekin izen orain galdu ingo da, eta, bueno, ez da bedo horretatik sortu zen, Mirugain taldeak egindako lehenengo bilketa bat, eta esan bilketatxoa, fitxero ikaragarri handia izan zen, ezta? Gauren amez edo euren asmoa zen, fitxero hori jaso, edo euren datu hori jaso, hainbat iturrietatik jasoak izan ziren, eta bera largitara egotea. Hori oina 10 bat urte izango zen, hor zer jaso zen, bueno, badakizu gaur egun honetako lanak argitaratzeko, filtro batzuk eta pasau bari izaten dira, hizkuntzalario gaur gauz, ez da itonerako edo txarrerako da, baina, bueno, horrapur bat inguruak eta beti bitarten ez da. Baina, bueno, apur bat gauza horrek nik ez dit arautu edo normalizatu edo, bueno, nuke gure belar ikuspegi normatibista emon ez da, baina, bueno, zelan bait, handik eta mendik jasotako testigantzakaz eta lekukotasunakaz, behar da, galbael lan baten behar da, gauzak irizpide bateratzuekaz, askotan ez da posible, baina, bueno, aldik eta modurik koherentenen jokatu, eta gero, azken finean, gero, alako erabagietan, azkeneko instantzia, momentu honetan, Euskaltzaindia da, ez da. Orduan, bueno, euren, baimena destinot, baina Europe ikuskatuen behar izaten da belana, eta esarri diren formak eta irizpide zientifikoen arabera, edo, bueno, alik eta modurik arautuenen indiren ikusi, eta amaikatxo, estabe deitzaz diteok da, bueno, egon dira hor, Google proposatu, oso errabiztuen beda, edo non ezaten da, edo eta dokumentazioen oso lan dago, eta zikeren zan agertzen zan, eta bilakara zein izan den, eta horren, azpitik lan hori badago, eta, bueno, momentu honetan udalan esku dago, hor egindako, batez be dokumentazioen aldetik egindako lekukotza guztien bilketa handago. Ni neok egizan, haintzaten hartu nahi izan dodana da, hasierako lan hori. Eta beti izan dodan guztietan, lehenengo aipamena, hor azkenean fitxatxo batzu dira, toponimo bakotxarenak, eta lehenengo aipamena izan dodan guztietan, nahitana nik, edo, bueno, guk eindako lanean, beste lekukotasun batzuk egon, baina bat etortzen zanean, beti jarri izan dut aurretik Mirugain, ze uste dut, ikusita nondik etorri dan landa, eta zelako beharrak eta hartu ebezan, zilegi zala edo einberreko kontua zala, ezta. Nik azken batean indo dana da, errebisatu joi batez be dokumentazioko testigantzakaz bat etorri dan, eta gero termino batzutan, eta egin behar izan da, harakatu egin behar izan da gehiago, informazio gehiago biribildu, ikusi apur bat badakizu alako hizkuntza oso bizia da, eta hor mekanismo asko egoten dira batzutan martxan, eta
jentearen usteak eta be askotan edo pentsakerak eta batzutan eragina dauko, eta guk ez pentsau, uste baino eragina handiago dauko, eta konturatu barik eta aplikatzen dugu gure usteak eta gure buruko instantziak eta hizkuntza gaietara, eta hor askotan gure bari be askotan aldaketa egiten dugu, ezta? Eta bueno, hor ikusi behar izan da, zer dauen, historiari begira horre dokumentazioan eta batez bezala jaso izan dan, gaur egun erabiltzen dan forma, orain arte erabili izan dan forma, ia gorkoagaz badatornala ez, eta bueno, han eta hemen eta atera jo, eta bestetik preguntau, eta bueno, zozarin dugu, ez da, apur bat arautu da zela nebalan kontua, eta bueno, argitara emonda. Zeu zer egin dozu eta ez edo zer, ze sortzireun toponimotik gora dagoz? Ni neuk ez daki konta bendozu. Ni horretan nena zibili, Baina hain bat ira, ez da? Eta gero beste edo askoz begeiau itxin dira. Horbe, era honetako lanak dekina da, aziten direla, baina ez direla nioz amaitzen. Orban, liburu agertu da, niretzako hau azken baten da, kezka hundi bat edo zalantza hundi bat, ez da? Bueno, batetik, zelen hartuko dira, hemen goera eta, baina bestalde batetik, hemen mugatu egin behar izan da korpusa, ikusi arrealidadea zein dan, gero bitarteko batzuk oki duguz, jente ibili gara, denpora bat oki dugu mugatua, gero, erakunden aldetik interesa egin egonda normala danez, hau argitara moteko, eta hor finkatu egin behar izan dira epe batzuk, neurri batzuk, toponimia oso gauza zabala da, eta esate fijau gara batez be, toponimia nagusienean edo zabalduenean, hor gero toponimia txikia dana, ez dakit askotan oki duguz, basarri, hortuen, soloen, bideen izenak, ezin izan da dana, edo lan hori iteko behar izango gonkez, askoz be, ikerlari asko begiago, ordu asko begiago, eta hemen egin diran lanak, baldintzatuta egon diren horri batean. Dana dela, bilketa lan hori badago egin da, datuak hor dagoz, jarraitu leike lanean, edo inok gura badoz, jarri lehioz bere esku, eta hasiera tzat hartuko nokenik egin bat liburu hau, ezta? Eta batez be, gaur egun erakundetan, edo udal batek, askotan erabaki asko hartu behar izaten dauz, ezta? Leku oneri, zeizen ipini, edo erakunde oneri, edo kale oneri, edo oinobra bat egin dugu, eta hemen bide badokugu, edo, batez be, lehen hau gauza horrek egiten zidan, batean zu, eta hau zer, eta, pum, eta, besterik ez egualako, ezta? Momentu honetan, behintzat otxandiok badauko nondik agiatu, eta, edo behintzat, jarraibide nagusi batzu behar dokaz markauta, ezta? Gero iak asoziatzetarako eta egin berko dira katazeatzak edo ikerketa txikitxoak, eta, baina, behintzat, hildo nagusiak eta neurri handi batean markatuta okiko lukez. Beraz, mapeak behar da, oraindik segaz bete, segaz osotu, baina esango gonke oinarria ezarrita dagoela. Ez nago, momentu honetan, herriek beharko leukena edo, Gero, beste helburu bategaz, egin lehikez, beste ikuspegi batetik eta beste ikuspegi askotatik, hainbat esplotazio desberdinak, ez da? Hor, datu basea badago, dokumentazio basea badago, behar beste ez dugu kontrastatu hausko informazioarekin, egizan gero, lan honek beuki ditu gora bera, kasiratik amaitu arte, taldaren partaidea direlata, eta lanaren hildoak, eta hor apur bat, egokitu egin behar izan dira gauzak, gainala, ez da? Eta, ondino gauza asko iteko modun behar badauz. Kontua da, egindakoa eginda dagoala, eta nik ez dakit, Eusko Ikaskuntzako bazkide moduan, edo irakasle moduan, edo hizkuntzalari moduan, edo akaso herritar moduan, zein esango zeunke dela behar honen, lan honen garrantzia, Asier?
Bueno, ez daite dokien esan beste inok esan galdoke hori, ez da? Ni neuk egizan... Hemen biotara gagoz, Bai, aipatu duzuz, ni banaz azier, eta ni badokadaz, ez dakit, leku askotatik ikusi neik ez alako arazoak, zuk esan duzunez, igual euskal filologian, zelan edo alako maila paleko ezagutza daukadan neurritik, bai gizen hor badago altzor polit bat, izendapen batzuk oso interesgarria dira, oso bitxia dira dokumentatu dugu zanean, hitz batzuen bilakaera eta aldaketak eta ikaragarria dira, sarri askotan leku batzuk eta espazio batzuk historia aldetik karga handikoa dira, tamales gu muga izan gara eta bide izan gara eta handi pasatu dira tamales gerrari gehienak eta pasadizo importanteak, eta hor galitu dira lekukotasun horrek hor dauz, eta askotan gure toponimian bertan egon dian lekukotza horrek. Gero esan dozu, irakasle moduan bai esan, hemen bitu honetan eiten dira gauza politak herrien, esate baterako eskolak eiten ditu guraso elkartegaz batera urtero azalpen batzuk, umen aurrean, joaten da guraso bat, edo itu bat, edo aditu bat batzutan, eta azaldu iten, gurarrian izendapen honedeko guz, ikusi daiguzan, ikusi daigun ondi datozan, eta gero, urtero iten da, gurasoak eta umeak, ibilbide bat antolatuten dabe, toponimoak askarteltxo batzuk egiten dabe zumeak, eta ibilbide horretan umei lekuek erakutsi ala jarriten dire kartelak, eta gero betikoa marretako hain, edo orban gaure neurrian hori herriko biztalen esan aldetik eta eskoletako gurasun esan aldetik oso interesgarria da, eta irakasle moduan, ez da? Baina batez markauko nuke hori herriko kide moduan, ez da? Azkenean otxandion eskara asko laukatu gara, katu onak eta maila honekoak, baina ez mila... Kantidadea eta kalidadea. Ez kalidadea, alakorik gitxi inguruetan. Mila eta berro, mila eta irureun bueltan izango gara, eta azkenean dano gara ezaunek, eta ikusten eban, deialdia bagartu zanean, heldu barri egon nintzen, ikusten eban, ez dakite, behar badenaz autoridad bat alako haietan, baina einek aportazio txiki bat, ez da? Nik uste hori herrientzako gauza noa dala, ez da? Eta zorion ez gauzasko alakoak egiten dire herrien otxandion. Musika lotuta, kultura ekintzak lotuta, kirula lotuta, eta hor nik uste dut danok, eta batez herri txikietan, gure zatia bete imar dugu. Hor kuota bat dago, bete imar duguna, eta diruz eta ez dugu kiko zudala beratza, baina nik uste dut pertsonez, eta eta hor gauzasko egin izan dira herrian, jentea batu indalako, eta jentearen borondatean agaitik, ez da? Eta, nik normal ikusten eban, apur bat honetan, neban neurrian laguntasun emotea. Ez dakit txartu edo ondo, edo zer indo da, baina, borondate hori izan da. Bai. Asier, eta ez dakit asko itauntzean proiekturik ete dauko zuen esku hartzean? Proiektuak asko, baina, gero errealidadean, bizitza, esan diot, momentu honetan ikerkuntza munduan estatus bateko pertsonak edo goi irakaskuntzako mailakaz lotuta dauzen pertsonak eta apur bat edo erakunde kulturalak kasu zenean lanean diarduen pertsonak asko berrezau dauke alako gauzak eitez da. Nik egi esan ditudan gauzak izan dira batetik irakaskuntzan inguran eta euskaren irakaskuntzan inguran eta hor beti eukidot arlo bat edo esparru bat oso gogoko edo oso urbileko hausko literatura gazeta lotut ez da, hor asmo batzuk eta gauza batzuk badaukadaz esku artean ez da. Kontua da, nik horreri monion dedikazioa ez da bete-betean honetan, ez dakit, erakunde baten, jornada oso edukan persona baten, ez da, horban bakizu, gero egunerokotasunak eta askotan, egin behar izaten dituzu batetik zure laneko 8 orduak edo 7 orduta tardiak, eta aparte, bigarren
lanaldian sartzen dira honetako gauzak, ezta? Eta gero beste lanaldi importantea da etxearena, eta orduan danak. Bakizu, gauza guztionek harmonizatzea, zuzendari honak eta iten da barkastak, ezta? Nik petralanaz. Publikoari bizkarra monta. Bai, gauza derrak, ezta? Jakin inme da, gauza honek antolatzea eta. Oso ondo. Onaino, Asier Astigarraga, dana dalako guztiakia alik ondoren doazen, baina, oraingoz mila esker, guk batu dugu, eta orain uinen bidez, zabaldu. Bale, eskerrik asko benetan zuri, Bizkai Irratiari, eta saio honen aita bitxi dama bitxi den aldetik be, eusko ikaskutza berari be. Hori da, hilabeteko azkenengo zapatuetan, eta lehenengoetan, eta ara norretorri jakun, ona gero arte esateko Aretha Franklin.